Arratsaldeon eta eskerrak guztioi etortzeagatik. Eskerrak bereziki Amale Arzeluz, Mikel Zubimendi eta Zubimendi eta Arzeluz familiari. Beraiei esker gaude gu guztiok gaur hemen. Euskara Hegaz, Euskal Irratiak 80 urte jardunaldiak, bi egunetako jardunaldi hauek zabaltzen ditugu orain. Jardunaldi hauen bitartez, Euskal Irratiaren historia jorratu nahi da. Urte urren handi baten aitzakian. Bihar, 80 urte beteko dira, Euskal Irratigintzaren sorreratik. Joseba Zubimendik eta Ander Arzeluzek bultzatuta, aireratu zenetik, lehen Euskal Irratsaioa. Hor dugu, Euskal Irratiaren mugarria. Egun horretan sortu zen Euskarazko Irratia. Ez zen izan, lehen aldia, Euskara uinetatik edatzen zela. Baina, irratsaio horrekin eman zitzaion hasiera Euskarazko irratigintzaren bide oparoari. Jardunaldiak azken ikasturte honetan Euskadi Irratiaren uinen bitartez, goldatzen ari naizen, zaki jorratzen edo goldatzen edo saiatzen gutxinez bai, Euskal Irratiaren historiaren bidetik etorri dira. Ondare historiko eta kulturan handi bat dugu biltzeko eta ezagutzera emateko Euskal Irratiaren historia. Gaur eta bihar, historia honen atal bat argitzen saiatuko gara eta zor bat kitatzen, zeren zor bat dugu. Irratia sortu zuten gizon emakumeekin dugu zorra. Joseba Zubimendi, Ander Arzeluz Luzear, gurekin dugun Amale Arzeluzekin, eta gizon emakume guzti haiekin. Haiekin dugu zorra eta kitatzeko garaia bada. Euskaltzale guztiok gure eskerrona agertzeko garaia. Esan zuten orduntxe, argian eta hainbat aldizkarietan azaldutako artikuluetan. Gaurko historia kontatzeko eta altxorraren kutxa zabaltzeko, garaia edo eta aukera izango dugu. Biharkoa, irratiaren zubia eraikitzeko momentua izango da, eta eskerrona eta omenaldia azaltzekoa. Bihar gurekin izango ditugu Amale, Mirene Zubimendi, Joseba Zubimendiren iloba eta beraiekin batera Txaro Arteaga eta Josemari Iriondo. Eta guzti hoien artean irratiaren zubia eraikiko dugu. Historia esku artean duzuen edo izango duzuen liburuzka honetan idatzi dugu eta orain hitzekin labur aurkezten saiatuko gara. Bi gauzak saiatuko gara izaten, laburrak eta aurkezten. Enfin, lehendabizikoa badakigu ez datorrela guztiz bat gurekin, baina bueno. Horretan arituko gara, Elisabete Garmendia, Inazio Mujika Iraola eta hirurok lau txostenen bitartez. Gaurko aurkezpen bitartean hor helbide elektroniko bat azaltzen da. info@irratia.eu. Helbide elektroniko hori zabalik da zuk ere Euskal Irratigintzaren historia honetan lerro berri batzuk idatz ditzazun. Zuen ezagutzatik, zeren hainbat gauza argitu ditugu, baina ikusiko duzuen bezala hainbat gauza edo gehiago daude oraindik argitu gabe. Lau txosten aurkeztuko ditugu oraingoan eta ordenaren arabera nik egingo dut lehendabizi holako ari bat botako dut. Eta ari hori izango da irratiaren historia 25tik 37ra eta bereziki Euskal Irratsaioaren historia. Elisabete Garmendiak kokatuko du garaian, momentuan eta egunean zer izan zen irratia eta zer suposatu zuen irratiak eta zer suposatu duen irratigintzak. Ibilbide guzti honetan euskalgintzaren eta gure edabideen esparruan. Eta Inazio Mujika Iraolak, garai hori eta personaje horiek ondoren ezagutzen dituen idazle horienetako batek, aurkeztuko dizkigu Ander Arzeluz Luzear, Joseba Zubimendi, Lauaxeta eta garai hartako gizon emakumeak guzti hau posible egin zutenak. Eta azkenean, minutu batzuk hartuko ditut, Altxorraren kutxa zabaltzeko. Altxorraren kutxa da Joseba Zubimendiren funts historikoa. Berari esker, gorde da, iritsi zaigu gureraino,
garai horren lekukotasuna eta historia. Eta aukera izan dut kutxa hori zabaldu eta ikusteko, eta egia esan da, benetako altxor kutxa da, eta hor daukagu Euskal Irratiaren eta garai horren historiaren parte handi bat gordeta. Gauza da, hemendik aurrera ezagutzera ematea eta guztion artean zabaltzea. Asteagoaz eta neonik, bakizue, astoa lehendabizi gartzen dela. Irratia euskaraz piztu egin zen, eta euskal pizkundeak piztu zuen irratia. Bihar, martxoak bi, 80 urte beteko dira Joseba Zubimendik eta Ander Azelusek bultzatuta aireratu zenetik lehen euskal irratsaioa. Hor dugu euskal irratiaren mugarria. Egun horretan sortu zen euskarazko irratia. Ezen izan lehen aldia, euskara uinetatik edatzen zela, baino irratsaio horrekin eman zitzaion hasiera euskarazko irratigintzaren bide oparuari. Beste berrikuntza batzuk ez bezala, irratia garaian iritsi zen gurera, Euskal Herrira, eta beste hizkuntzen denbora bertsuan hartu zuen euskarak uinen bidea. Hitza irran eraiten, narbariztarrak idatzen zuen moduan nekazariak hasia irran eraiten duen bezala, irratizkinak ere hitza irran alde guztietara zabaltzen baitu. Irratia dela eta dabil gure euskara kutxuna arranoa baino erosoago, arranoa baino kementsuago egaz darabilkigu. Idatzi zuen Ander Arzeluz Luzearrek 1925ean egindako lehen euskarazko emanaldien arira. Irratiaren garrantziaz eta beharraz aspaldi jabetu ziren garaiko euskaltzaleak. Hala ere, lehen euskal irratsaio programazio antolatua Errepublika garaian gauzatu zen. Eta ez pentsa gauza erreza izan zenik. Errepublika zen gobernu sistema eta zentro ezkerra zegoen agintean, hala ere, Euskal Herriak ez zuen ezagupiderik, autogobernua aldarrikapena besterik etzen, eta euskarak ez zuen aitortzarik ez da ofizialtasunik. Giro horretan egin zuten asteroko euskarazko irratsaioa. Eta Joseba Zubimendi eta Ander Arzeluz izan zuten horren kulpa. Joseba Zubimendi eta Luzearrek zuzentzen zuten garaian, Euskal Herrian zen irrati emisora bakarrean alokatuta, Donostiako Union Radio bitartez, edatzen zen irratsaioa. Eta bertan hasi zen, bere aitarekin batera speaker eta aktore moduan, gure Amale Arzeluz. Amalek, 8 urte egin berriak zituen, 1932ko martxoaren 16an, irratian hasi zenean. Bere aitak, Ander Arzeluz Luzearrek idatzitako bakarrizketak eta elkarrizketak gauzatzen zituen mikrofonaren aurrean, arrakasta handiarekin, irratiko izarra izateraino. Eta hori ez diot nik, baizik eta garai hartako prentsak dio. Donostiako Eusko Gaztedik eman zion babesa irratsaioari, Gipuzkoako Aldundiak finantziazioa. Asteazkenero, arratsaldeko 8:00 hasi eta 9:00 arte irauten zuen. Ordu bete horretan, hizlariak eramaten zituzten, txistulariak, bertsolariak, soinu joleariak, olerki errezitatzaileak, abeslariak eta bal. Euskal Herri osokoak, naiz gehienak Gipuzkoako herrietakoak izan, eta horrek badu bere esplikazioa. 1932an gaude, eta pentsa, garai hartako garraio bideak nolakoak izango ziren, edo nolakoak ziren. Saioak ezinbeste zuzenean egin behar zirela kontuan hartuta, lan gaitza egin behar zuten arduradunok, eta Joseba Zubimendik hori bera kontatu zuen gaztelaniaz egindako elkarrizketa batean Eldia egunkarian. Eta han esaten zuen nola irratsaioa astero berritu behartzen eta ez ala lan erraza hori. Arratsaldeko 8:00-9:00 ordu bete hori betetzeko. Esaten zuen baita ere, inor gutxik egin ziola uko parte hartzeari, baina gauza batengatik edo bestengatik azken orduko huts egitea gertatzen zirela. Eskaintza interesgarria lortzeko lan horretan paper garrantzitsua jokatzen zuten, eta horrela aitortzen zuen Joseba Zubimendik, Angel Lizarragaren eskarmentuak. Berari, eta gure piano jole ofizialari, Txomen Olanori eta komposatzaile eta pianista den Bruno Imazi,
zor diote eskertzea irraten zulek, esaten zun zuimendik. Eta esaten zun baita ere gutun ugari jasotzen zituztela, asko eta asko ipare Euskal Herrikoak. Eta baita ere esaten zietela, itxasoaren araindi inoiz lortzen zala entzutea irratsaio hura, naiz eta beste ordu batzuetan, badakizu ordu diferentzia diela eta. Eta gogoan ekartzen zuen, nola irrati entzule, gogoan zuten gure spikerra Ander Arcelus eta bere alaba Zorragarria, biak mutu azken aldi honetan aitaren gaixotasuna dela bide. Euskaltzaleen laguntzarekin gauzatu zen beti zuzenean egin behartzen irratsaioa. Garaian, hitza, abestia eta musika dena zuzenean gauzatu behartzen, irratiaren mikrofonaren aurrean. Eta mikrofonotik mintzatzen, 10 minutuko hitzaldietan, gaur egun sinestezina litzatekeen harrigarrizko laguntaldea. Zubimendi eta Arcelus Luzear, Jose Aristimuño Etzol, Xavier Lizardi, Telesforo Monzón, Emeterio Arrese, Orixe, Hernandorena, Toribio Alzaga, Beorlegi, Basarri, Elbira Zipitria, Dunixi, Tomas Garbizu, Aita Donostia, Aita Miguel Altzo, Jean Lafit, Osobi. Saioko izarra izan zen Amale Arcelus, honen ama Amale Arrieta, eta hauekin batera emakume ugari, izlari, abeslari, errezitatzaile, andereño mugimendu sortu berrikoak. Eta hori gutxi balitz, punta-puntako abesbatzak. Bereziki aipatzekoa da Gabirel Olaizolak zuzentzen zuen Eusko Abesbatza. Txistulariak. Errenteriko txistulariak eta Isidro Ansorenaren taldea, bi aipatzearen, lehenago ikusi dugu Isidroren argazki bat hortzegoela. Akordeoi eta trikitil joleak, musika talde eta bakarlariak, Nikanor Zabaletak, arpa jolea esaterako, bersolariak, Basarri irratsaioaren laguntzaile ohikoa izan zen, baina mikroetatik pasa ziren bersolari zahar eta gazteak, Matxin Irabola, Senperekoa, edo eta Arizmendia Tarrene, edo Jose Mari Lopetegi, bersolari errepublika zalea, hiru aipatzearen. Bandak, musikariak eta musika joleak, eta Ramon Laborda apaizaren pospolina ume mugimendua, guzti horren babesa eta laguntza izan zuen irratsaioak. Euskal irratsaioak arrakasta lortu zuen garaiko entzuleen artean. Horren lekukoa dugu, Estepan Urkiaga Lauaxetak irratsaioaren lehen urte urrenaren inguruan idatzitakoa. Artzelustarra maletxu edonork darau bere abotsa entzun dugulako ez behin, sarritan baino. Zubimendi azkarra, Luzear eta bar, gure adiskide egin dira, eta zelan gero, irratijaren bidez, olakurik entzuketeko bere. Pena da, baino ez dugu garai hartako irratsaioen grabazio bat bera ere. Hemen egiten ari garena irratiaren arkeologia da, neurri handi batean, baino ez prehistoria, Euskal irratiaren historia delako, eta horren lekuko idatzi ugari ditugulako garaiko kazetetan, ia saio guztietako egitarauak eta han egin ziren hitzaldi ugari. El Día, El Pueblo Basko, Argian, Euskadin, garai hartako egunkari eta astekarietan publikatuta. Denetatik dago, zentsura aurreko estatutuaren aldeko mintzaldiak, herrietako gaien ingurukoak, poesiak, bersoak, Iñaki Artetxe medikuaren aholkuak, ez dira gaurkoak, irrati bitarteko medikuen aholkuak, Carlos Trietx, Euskaldun Berri Alemanaren hitzaldia, zer izan behar zuen 30. hamarkadan aleman bat, Carlos Trietx entzutea euskeraz, euskera aldarrikatzen, eta sorkuntza lan ugari. Aitzolek, Lauaxeta Umezurtz Olerkien argitalpenen sarreran idatzia du, Donostiako irratitxetik esateko asmazuen egamin hau Lizardik. Azken-azkeneko olerki izango dugu hausen oski, olerki mehe harina, irrai totsak diren bezain harin eta meak, egaminez ikutxutako hots harrigarriak bezala. Joseba Zubimendiren kaligrafia garbian, idatzia esaldi hau irakurri dezakegu bere kontabilidade, Euskal irratsaioen kontabilidade liburuaren azken horrian. Konfetxa 10 de octubre de 1934,
Unión Radio San Sebastián suspende las emisiones. Queda un saldo de 817 pesetas. Se han dado 137 emisiones. Errepublikako gobernuaren aginduz, Euskal Irratsaioa itxi debekatu egin zuten. Saioen itxierako aitzakia urriko matxinadak izan ziren, Asturiasen garatu zena eta neurri batean Bartzelonakoa, Combines Generalitateko presidenteak aldarrikatutako Estat Katalaura. Esan behar da, udarazkero Euskal Herrian giro gori-gorian zela. Konzertu ekonomikoa zela medio piztutako ardoaren gatazkak eta hori bideratzeko aldundiak aukeratzeko aleginak eta ondoren gertatu zen udal batzen dimisioak aurrez aurre jarri zituen eskuinaren esku zen Errepublikako gobernu alde batetik eta Euskal Herrian, bereziki Gipuzkoan eta Bizkaian, gehiengoa zuten Euskal Alderdi Jeltzalea, PSOE eta Izquierda Republicana. Hortik erratorri zen baita abertzaletasunaren inguruko susmoa eta aipatutako euskarazko irratsaioren debekua. Baina hau izan ote zen amaia? Ez, hemen ere, esan dezakegu amaia hasiera izan zela. Irratsaioen debekuen gainetik, Luzearrek, Zubimendik eta Euskaltzaleek lanean segitu zuten. Gogor, alor ugarietan gainera. 35eko eta 36eko uztaila bitarteko uzta oparoa alegin horren lekuko bikaina dugu. Adibide bat aipatzearren bersolari txapelketak gogora ekarri behar. Zer gertatuko zen bersolari txapelketan garaian irratsaioa libre, guztiz libre izan balitz? Agian igual, lehendabiziko bersolari txapelketa haietako baten bat irratitik entzuteko aukera izango zen. Baina, esaten dugun bezala, irratian ere fruituak eman zituzten. Eta horretarako tentuz eta buruarekin jokatu behar izan zuten. Badirudi baino gehiago, horti dihoa gauza, Euskal Irratsaioen debekurako aitzekietako bat, haien antolakuntza ardura erakunde politiko batek Eusko Gaztedik izatea izan zela. Horren aurrean, Zubimendik, Luzearrek eta Enparauek bibide erabili zituzten. Alde batetik, Zubimendi Union Radioan dekin lanean segitu zuen, kolaborazioak eginez, bestelako saioetan. Bestalde, talde osoak ez zuen zarata gehiagirik egin debekuaren aurrean, are gehiago eskumaren aginduz Errepublikako urte haietan zensura indarrean izan da. Eta une berean, bestelako irratsaioak antolatzeko beste erakunde batzuk bilatu behar izan zituzten. Estrategia horrek bere denbora eskatu zuen, eta lan isil horren emaitzak 35eko bigarren erdialdean jaso ziren. Irailaren 19an, hor ikusten ari garen hori gertatu zen. Joseba Zubimendik 35eko Kontxako estropadak zuzen-zuzenean eman zituen Unión Radio Donostiatik. Hau da, Donostiako estropaden lehen zuzeneko erretransmisioa. Eta esan behar da, garaian, gaur egun baino gehiago oraindik Kontxako estropadak lehen mailako ikuskizuna eta fenomenoa zirela. Euskal Herrian eta arre gehiago Donostiarrentzat. Eta ez bakarrik kiroli ikuspegietik. Estropadak, San Sebastian Donostia bihurtzen duten estropadak zorionekoa bitez, idatzia da, Eldia egunkariko euskarazko horrian 35ean. Ez harritu Luzear berarena izatea esaldi hori. Irailaren 19a osteguna zen, 35eko Donostiako estropadatan, itxasoren egoera medio, bigarrena eguna atzeratu egin behar izan zuten, eta ez zen igandean jokatu oiden moduan. Egun horretan, argazki hauetan ikus daitekenez, Txubilo Mendin, Igeldon, jarritako linea baten bitartez, zuzenean eskaini ziren lehen aldiz Donostiako estropadak. Eta horrela, Joseba Zubimendik kontatu ahal izan zien entzulei, zuzen-zuzenean bistan ikusia, nola, Pasai San Pedrok Hondarribiari irabazi zion urte hartako bandera. Handi bi egunetara, Eldia egunkariko Euskal Orrian honakoa idatzi zioten Donostiako irrati etxeari. Lengo estropada egunean gazteluan ginen, eta ez genuen zuek edatutako berririk entzun, baina esan digutenez, gure euskera gozoari tokia egin zenien, eta hainbeste euskaldun ahoa zabil eukia dituzue estropadatako gora berak entzuten. Zergatik utzi gaituzue asteroko euskal irratsaiorik gabe? Ala zuek ere beste hainbat atzerrikoen antzekoak ote zaituztegu, hemen jaten da hemen gorik ikusi ezin?
Laister urtea, erreboluzio garaian, Euskal Irratsaioak amaitu zirela. Noiz hasiko dituzue berriz? Irrikitzen gaude. Izenpetzerik gabe dijo artikulua, Euskal Herrian argitaratu dutakoa da, eta luzearen itxura osoa du. Eta arestian aipatutako estrategiaren barrukoa dirudi. Eldia egunkariak ezekien ezer ematekoa zirenik, emanaldiari buruz, eta ezekien ezer irratsaioiei buruz. Naiz ziur horren atzetik egon. Handik bila betera, abenduaren bostean, Euskal Irratsaioko hasiera iragartzen zuten, beraiek horren berri izango ez balute bezala. Egun hauetan entzuten degunez, Donostiako irratetxetik Euskarazko irratsaioak gaur astekoak omen dira. Zubimendik Luzearrek eta haien lagunek Donostiako Eusko Pizkundea, Kulturerakundea, eta Kulturerakunde horren babes erabili zuten irratsaio berrien antolakuntzarako. Irratsaio egun aldatu intzen. Lehenagokoak ez bezala hauek ostegunetan zabaltzen ziren. Eta debekuaren aurreko emanaldietan ez bezala, hemen ez dago ja aldez aurretiko irratsaioen egitarauen eta egin ondoreko edukien gaineko argitalpenik. Eta irratsaioen gaineko informazioa bera oso mugatua da. Eta iturri zuzena ez balitz bezala idatzia. Entzun dugunez, jakin dugunez, egitekoak direla, eta bar. Oso gutxi dakigu beraz saio horretako irratsaioen gainean. Zeintzu parte hartu zuten, zertaz hitz egin zen, jakin badakigu egin zirela eta irratsaioen inguruko azalpena egin zutela. Eta horren lekuko badaude, esate baterako, eta liburuan aurkituko duzue, San Sebastian bezperan, urtarrilaren 19an, 36ko San Sebastian bezperan, Eldiak publikatutako, argitaratutako Andonio Ruiz de Azua, Ogoñoperen idazle eta izlariaren artikulua. Esan behar da, Ogoñope, 36ko urritik aurrera Eusko Jaurlaritzaren aginduz Bilbotik larun batero Euskal Ordua edatu zen irratsaioaren esatari nagusienetako bat izan zela. Edo, ordun eguna egunkariak idatzi zuen moduan, Bilbao iraitz etxe edo radioko Euskal Esalia. Giro politiko asko mugitu zen 36ko hasieran. Giro berrian Euskal irratsaioaren bultzatzaileek euskararentzat irrati esparru berriak irabaztera zuzendu ziren. Oraindik badazpada, prensa bitartez publizitate gehiegi egin gabe. Beraz, 1936ko maiatza eta ekainean Union Radio Donostia irratiaren uinetan ostegunero Euskal Ordua ematen zen, Eusko Pizkunde erakundearen babespean, eta igandero Euskaraz Evangelioaren inguruko irratsaioa, azken hau Jangoiko Zalegoak elkartearen babespean. Ezin ahaztu garaiko euskaltzaleentzat zenbateko garrantzia zuen erlijioak. Hori horrela ez da gehiegi pentsatzea, Joseba Zubimendi, Ander Arzeluz eta enparauei zortzaiela irrati bitarteko lehen mezen zuzeneko emanaldia Euskal Herrian. 34ean eta 35ean, Arantzazuko Andra Amari egunean, irailaren 9an, Arantzazuko meza zuzenean eskaini baitzuten Union Radio Donostiatik eta Bilbao Irradiotzatik. Euskal Autonomia Estatutua Errepublikako Gortetan onartua geratu zen 36ko ekainean, eta hilabete horretan Euskarak irratian beste urrats garrantzitsu bat eman zuen. Orduan sortu zen irrate bitarteko lehen Euskara ikastaroa eta honen emisioa abian jarri zen. Eldia egunkariak ekainaren 13ko lehen orrialdean honako iragarkia dakar. Como complemento indispensable de las lecciones que desde la emisora local dará nuestro redactor euskérico don Andrés de Arcelus Lucear, el día inicia mañana la publicación de su método práctico para aprender euskera. Las lecciones radiadas se darán los lunes y viernes a las 7:30 de la tarde. Urrengo egunean, el día egunkariak, método práctico para el aprendizaje del euskera en lecciones radiadas, Euskara irrati bitartez ikasteko metodoa argitaratzeari ekin zion. Lehen ikasgaia, aurretiko ikasgaia, 16. orrialdean, beko partean argitaratu zuen, ondoren gilotinatu eta ondo moztuta, kuadernatu alizateko. Ekainaren 18an argitaratu zen, lehen biziko ikasgaia. Zer da hau, hau aholkia da, hau aholkia alda, bai, hau aholkia da. Eta horrela egin zuen, urrengo ikasgaiekin, are eta
1936ko uztailaren 18an Eldia egunkariak bere azken zenbakia kaleratu zuen arte. Ez dakigu eta paperetan ez dugu horren referentziarik aurkitu, Ander Arcelus Lucearrek berak zuzenean ematen ote zituen irrati ikastaro haiek. Hala, irrati esatarin batek ahotsa jartzen zion. Edozein kasutan, metodoa ikusita argi da eta argi ikusten da gutxienez bi ahotsez egindako saioak izan behar zutela. Irrati bitartez euskara irakastea Lucearren buruan eta Joseba Zubimendiren buruan Euskal Irratsaioarekin 32an hasi zirenetik zegoen. Orduan idatzi zuen eta horren beharraz gehitu horretarako lehendabiziko irakasteko metodoa eta horren bitartez eman zien klaseak. Metodo hori ere izan daiteke handik bizpalau urtetara Santoña eta Burgoseko espetxean Lucearrek euskara irakasteko erabiltzen zuen metodo bera. Badirudi, euskara irrati bitarteko ikastaroak emateari ekainaren amabostearekin ekin zitzaiola eta Eldian jasota dagoenez ikastaroak astelen eta ostiraletan gauzatu zirenez, esan dezakegu gutxienez 10 irratsaio egitera iritsi zirela. Azkenekoa, 1936ko uztailaren 17koa emango zuten. Pentsatzen dugu eman zutela, badakigu saioa bukatuta nora joan zen Ander Arcelus Lucear. Arratsalde hartan, Estornes Lasa Akademian egin zen bilera garrantzitsu batetara, non erabaki zen urrengo egunean irratitik zabaldu zen Manuel de Irujo eta Jose Mari Lasarteren Errepublikaren aldeko aldarria. Sasi guztien gainetik eta laino guztien azpitik, Lauaxetak, Aitzol, Zubimendik eta Lucearren pizkundeko belaunaldiark aurrera txagitu zuen eta ez zuen amore eman. Eta horrela, gerraren erdian bazen ere, euskera sartu zuten irratietako albisteetan eta euskarazko lehen egunkaria sortu zuten Eguna egunkaria. Guzti hori Bilbotik egin zen. Eta amaitu zen zati hau, 1937ko ekainean, Euskadi matxinatu frankistan esku geratu zenean, eta arranoa baino erosoago, arranoa baino kementsuago egaz uinetatik egiten hasia zen euskara, armen indarrez, ukatua, debekatua eta mutu utzi zutenean ego Euskal Herrian. Hala ere, katea zeneten, eta orduan irratian hasitako bideak egungoraino ekarri gaitu urratsez urrats. Bueno, uste nire txanda dela, eta hortaz, nik hausia begiratu nahi dut. 1932an Euskara Irratian sartzeak ze garrantzi izan zuen hortaz jabetzeko, iruditzen zaitelako proiektzio moduko batzuk egin beharra dagoela, ezta? Hau da, perspektiba hartu eta gerora irratiak eta beste edabide batzuek markatu dituzten mugarrien argitara begiratu gertzaiola ekimenari. Zehazki, bi mugarri hartuko ditugu talaia gizara, bat, 1976an ospatu zen 24 orduak euskaraz, ekitaldiura, eta beste berriz Euskal Irrati Telebistaren sortzea 1982an. Hasteko 24 orduak euskaraz, martxoaren 27a zen, zapatua, eta egun horretan Bilbo, Iruña, Loiola eta Donostiako herri irratiek egun beteko programazio etengabea emititu zuten euskaraz. Gaur egun irrati maratoia deituko litzaioke. Dozena bat mailen guru egin ziren, elkarrizketak, kronikak Euskal Herri osoko toki askotatik, bertso saioak eta euskaltzaindiaren bilera zuzenean emantzen historian lehen aldiz. Jose Ramon Belokik zuzendu zuen maratoiura, Beloki Donostiako herri irratiko esataria zen, eta alboan zituen Donostia eta Loiolako lankideak, ordurako aski ezagunak, Nikola Saldai, Txaro Arteaga, Josemari Iriondo, Carmelo Otaegi, Josemari Otermin, eta Iñaki Zubizarre eta besteak beste. Batzuk hemen ditugunak gaur. Mainguruetan naiz elkarrizketetan parte hartu zutenen zerrendak garaiko euskal inteligentziaren familiako argazkia dirudi. Eta horren froga da gaztelaniaz egindako bi elkarrizketare sartu zirela, salbuespenez, Julio Caro Barojarekin eta Jorge Oteizarekin egindakoak hain zuzen ere. Bide batez, modu horretara, Radio Nazionalarekin derrigorrean egin beharreko konexioak bete zituzten.
Zeruko argian Jose Lizarraldek idatzi zuen 24 orduen kronika, eta Lizarraldek aitortzen du emozioen apologia egingo duela, eta tonu horretan kontatzen du. Egun hortan, esperientzia bitxi eta aparta bizi izan du gure herriak. Irrati bidez hain zuzen, gure 7 probintziek harreman bizian eman zuten egun hori. Eguna borobiltzeko, Donostiako belodromoan jaialdi erraldoia ospatu zen, kantari ospetsuenekin, Lourdes Iriondo, Laboa, Lertxundi, Letek, Ener, horiek denak. Peio ospitalek onela kontatu zion Pako Aristiri han bizi izan dakoa. Han gertatu zena esplosio bat bezala izan zen. Inorketzekien aurretik zer gertatuko zen. 11.000 pertsona sartu ziren, kanpoan ere gelditu ziren, eta hor zerbait pasatu zen, hori beldurgarria izan zen. Beldurgarria bai kontrako zentzuan beste norbaitzuentzat, izan ere urtebete geroago, 1977an, Loiola irratiak itxumenin zeukan zentroa desegin egintzuten ezezagunek. Jose Luis Zumetak diseinatu zuen 24 orduak euskarazaren kartela eta ekimenura oso ondo islatzen duen karga simbolikoa dauka. Enbor baten mozketa da, bihotzean marrazki koloretsu zumetarrak dituena, enborra moztuta dago, aizkolariak bete du bere lana, apustua irabazita dagoela pentsa daiteke. Ekitaldiaren izenari erreparatu ezkero berriz, bada beste nabardura bat. 24 orduak euskaraz, ez 24 ordu euskaraz. Martxoaren 27koa ekintza bakana izan zen, oasi bat, baina asmoa igartzen da izenburuan. 24 orduak gaur bihar eta etzi beti eta jarraian euskaraz. Izenak hortaz apustua jarraitu beharrekoa zela adierazten zuen. Irratigintzan bezala, euskarazko beste edabide batzuetan ere aldi berria zenura, Franco hilberri itxaropenez betetako garaia. Eta horrela, 1976ena euskal kazetaritzaren urtea izendatua zuten Anaitasunak, Goizargik eta Zerukargiak. Jesus Mari Zalakainek Euskal Prentzaren Fundazioa hor gertatu zela dio. Urte hartan, hasi baitzen definitzen, bi hitzoiekin zer esan naizen eta zer eginkizun zuen Euskal Prentzak. Kontua da, hiru aldizkariek legez informazio orokorrekoak izateko burubideak egin zituztela eta lehendik zekarten bokazio hori betetzeko bidea sendotu zutela. Adibidez, Zerukargiak eskup batzuk argitaratu zituen. Amparo Arangoa Nafarraren tortura argazkiak udaberrian edo Ikurriña azalbetean irailean legeztatu baino 4 hilabete lehenago. Eta horrela aldizkaria sekula iritsi gabeko eskueta foroetara ailegatu zen eta estasunak estasun irabazle atera zen. Baina irratigintzaz ari gara eta berriro 24 ordak euskara zartara itzuli behar dugu. Ekimen hartako antolatzaile, parte hartzaile, naiz jarraitzaileen artean egongo zen bakarren bat euskara irratira lehen aldiz noiz eta nola iritsi zen jakingo zuena. Izan ere urte irreparatuta 40ren bat urteko tartea zegoen lehen irratsaioaien eta 76ko makrosaioaren artean. Oraindik bizirik egon behar zuten irratsaio haiek ezagutu zituztenetako asko. Eta hala ere, egun hartan esan eta egunari buruz idatzi ziren kronika eta artikuluetan aipamen xume eta kriptiko xamar bat besterik ez dut aurkitu gerraurreko aleginen bati buruzkoa izan litekena edo izan behar duena. Euskaltzaindiaren euskara aldizkarian dago jasota 22. zenbakian 1977an. Izan ere, Euskaltzaindiak lehen aldiz irratiko mikrofonoen aurrean egin zuen bilera hartan, euskara eta komunikabidei buruzko 4 ponentzia aurkeztu zituzten bestein beste kazetarik, hain zuzen ere hauexek. Javier Aramburu, orduan La Voz de España egunkariko kazetari zenak, Mikel Atxaga Zerukargiakoak, Juan Mari Torrealdaik eta Jose Mari Iriondo Loiola irratiko esatariak. Iriondok irratigintza eta euskara gaiari heldu zion eta hauxe dio euskarazko irratigintzaren sorreraz. Irratigintza bera hemen Euskal Herrian aspaldi xamarrekoa dugu noski. 50 urte edo ospatu berri ditu norbaitek lantegi honen jardunean. 1976an 50 urte ospatu bazituen baten batek, 26koa edo behartzen izan aleginak. Hortaz, Iriondo EAJ8 Radio San Sebastian sortu berrian egin ziren lehen saioai buruz arituko da. Gerraurreko argi aldizkariak 25ean jasotzen zuen uraxe bezalakoak. Abesti, eresi eta itzaldiak euskara zentzutea atsegingarri izan zaigu. Kontua da, gainerakoan ez dagoela beste aipamenek gerraurreko alegin eta saioez.
biztan da, 76an gehienok ez genekiela ezertxo ere euskarazko irratigintzaren sorreraz. Orduan gazte ginen on irrati memoria, gerra ondoren hasi ziren euskarazko saio bakanetan abiatzen zen. Goi Irrealdekok Segure Irratia edo hobesan Radio Segura ezagutzen genuen, Iluntzeko Rosaria gorrotatu eta Arrantxeren fan egin gintuena. Goi Herrikok Segure Irratia bezala, beste batzuek Arrati Irratia entzungo zuten. Hor bai ageri dela programazio modernoagoa, Eibarri izan. Kirolak eta zinekritikak adibidez 63-64 urte horietan. Eta geroxiago Aranon sartu zen gure dialean Loiolako Herri Irratia. Eta honek bai, honek beste tankera bat zeukan, beste intentzio bat, orain plana zen igande guarditan meza ondoren Loiola jarri eta bertsolariak entzutea. Gauza da, 50-ko hamarkadaren bukaeratik hasita, euskara berriro irratira salto egiten zebilela. Donostian, 56an hasi ziren La Voz de Gipuzkoan Donostiako Aurrezki Kutxa Munizipalak babestutako saioa egiten. Donemezio Etxaniz egon zen hasiera horretan, baina lasterkendu egin zuten Aurrezki Kutxakoek gobernadorearen presioz nonbait. Haren ordez, Basarri hartu zuten Nere Bordatxotik atala emateko. Enrique Zurutuzak eta Manu Oñatibiak Charlas con nuestros baserritarras egiten zuten eta Antzebilen Maria Dolores Agirre ere iztunteko arduraduna. Hortxe bada, gerra ondoren euskarazko irratsaioen berpiztea. Laster, 1969-1971 bitartean ireki zituzten herri irratiak Iruña, Donostia, Loiola eta Bilbon. Bakoitza bere aita eta amarena zen. Iruña Dominikoena, Donostia eta Bilbo lurralde bakoitzeko gotzainenak eta Loiola jesuitena. Bilboko herri irratian, 63-66 bitartean, euskarazko saio egin zuten Zapatu Arratsaldetan. Honen bultzatzailea Xavier Peña Tolosarra zen, ordurako Bilbon euskarazko ikastaroen sortzaile eta burua. Baserri ordua zuen izena saioak eta gai horiek izaten zituzten izpide nekazaritzakoak, gero albiste laburrak eta tarteka sortu berri ziren ikastoletako aurrak kantuan. Esatariak Jaime Goenaga eta Aure Urrutia Peñaren jarraitzaileak euskarako klaseetan. 65ean Xavier Peñaren metodoan oinarritutako euskarako klaseak ere eman zituzten, diotenez arrakasta handiarekin. Iparraldean ere garaitzu horretan, 67an hasi ziren lehen aleginak euskara irratiz zabaltzeko, Maite Barnetxe, Ramuntxo Kanblon eta Geixan Lantziriren eskutik. Baina han arazoa zen Frantziako estatuak zeukala irratiaren monopolioa. Kanpoko emanaldietan, esaterako Radio Paristik zabaltzen zituztenetan, euskarak txokotxoren bat aurkitu bazuen, hori Jesus Insausti Uzturreren ahots eta lanetik izan zen, ez zuten uzten zirrikitu handirik. Baina, aipatu berri ditugun Donostia eta Bilboko bi adibideak hartuta, Charlas con nuestros baserritarras eta baserri ordua, galdera sortzen da, zergatik enpeinu hori baserritarrekin. Jose Mari Iriondok, lehen aipatutako ponentzian, garo Euskal Herriari atxikiak jotzen ditu hasierako saioaiek, eta argibide hau ematen du. Lotsa zen euskara momentu hartan, lotsa zen, eta baserriak zirauen arte euskarak ere iraungo zuen esperantza eta kontsolamendua bakarrik gelditzen zitzaizkion. Esplikazioak badu zentzua, baina euskal hiztun guztiak ez ziren baserritarrak, edo bestela esan da, baserritarrak ez ziren euskal hiztun bakarrak. Baserritarri zuzentzea hortaz, ez ote zen estalki bat belarriak azti izango zituzten agintarien aurrean. Baserritarren aitzakia eta Elizaren gonapea herri irratien kasuan behar izan zituzten gerra osteko irratilariek euskaraz aireratu ahal izateko. Euskarazko diskurtsoak otzana eta murriztua behar zuen izan uinetan aurrera egiteko. Hala ere, apaiz izate hutsak ez zuen salbatzeko bermerik ematen Donemezio Etxanizen kasuan bezala. Eta hala ere, bidea zabaltzen jakintzuten, batez ere Loiola eta Donostiako herri irratiek 60-70ko hamarkadetan. Bidea zabaldu zuten programazioan, gizarte hiritarrago baten nahi eta interesetara hurbilduz, garaiko kultur eragilei hitza emanez, eta euskarari eta euskal munduari bozgorailoa jarriz. Entzuleen atxikimendurik ez zuten falta izan. Horren adibide esanguratsuena Inazio Arregik eta orain zer izenburuko bere memoria liburuan kontatzen du. 65ean iritsi zen Arregi Loiola irratira arduradun gisa, Juan Lekuona zuzendari zela, irratia mutu zegoen, uin ertaineko baimenik gabe, lau urte zemititzen jardun eta gero,
Hortaz, irratia berriro irekitze izan zen, bi haien eginkizuna, artean berria eta ezezaguna zen frekuentzia modulatuan. Baina lehengo irratigailuekin ezin zen harrapatu FM-a, ordan proposamen bikoitz eta usarta Josien Loiola irratiak entzule izan nahi zutenei. Batetik, FM-a entzuteko moduko irratigailuak erostea, eta bestetik irratiaren arpidedun egitea hilean 5 euro ordainduz, eta modu honetara 5.000 arpidedun lortu zituzten. Handik aurrera, urterik emankorrenak bizi izan zituen Loiola irratiak, hasieran bakarrik eta 1971tik aurrera Donostiako herri irratiarekin bat eginda. Izan ere, jesuitek hartu zuten Donostiakoa ere, eta honela gorpuztu zen herri irratia marka erreferentzia izan zena urtetan. Eta hain zuzen ere, Loiola eta Donostiako herri irratiek urte horietan egin zuten bideari esker, iritsi zen 24 orduak euskaraz, orain arte ipar modura erabili dugun mugarri hori. 24 orduak ordura arte egindako lanaren emaitza izan zen batetik, eta erronka horren plazaratzea bestetik. Osorik euskaraz arituko zen irratia, posible zen eta behartzen. Aldarri hori geroxiago gauzatuko zen Euskal Irrati Telebistaren jaiotzarekin. Hortaz, hemen txelotzen zaizkigu bi mugarriak, 24 orduak euskaraz eta EITB-ren sorrera. Euskarazko irratigintzaren jaiotzatik 50 urtera, 82an, kanpaina bat jarri zuen martxan Euskal Herrian euskaraz taldeak. Gabonetarako irratia, telebista, euskaraz. Kartelak eta eranskailuak atera ziren, manifestazioak egin ziren, eta kanpaina gora bera, 82ko azaroaren 23an ekintzien Euskadi irratiak osorik euskaraz izango ziren emanaldiei. Eta 82ko Gabon zaharrean estreinatu zen euskaraz arituko zen Euskal Telebista. Hori dena sortu berri zen Eusko Jaurlaritzaren eskutik. 50 urte behar izan ziren, Saratik Garmendia batek Euskal Irratsaioen eragilei 32an egintzien galdera gogoura betetzeko. Sartu da azkenian irratian euskara, noiz izango dugu egun guziz? Arestian aipatutako kanpainak irratia eta telebista, biak baldin bazituen ere helburu izarra telebista zen. Halaxe aitortzen du Ignazio Arregik. Loiola irrati utzi eta Eusko Irrati Elkarte publikoko zuzendari izendatu zuten Jaurlaritzatik eta hala jardun zuen 82-86 bitartean. Aldi hori gogoratuz, honela erretratatzen du Arregik bere memoria liburuan, telebista irratiaren aldean izar izate hori. Bagenuen konplexu pixka bat, politikariek irratia baino telebista gehiago maite zutela konturatzen ginelako. Penagarria zen ikustea nolako garrantzia ematen zioten informatiboetako minutu bakoitzari, baina hori nonbait betiko leloa da telebista guztietan. Telebista edabidetan izarra zen, bai, 80ko hamarkadan nonahi. Hemen, telebista etxe guztietan sartzen zen ordurako, erdaraz noski, eta euskalgintzaren ikuspegiti begiratuta, kezka nagusietako bat hauxe zen, ikastoletatik barra-barra ateratzen ari ziren belaunaldi berrien euskalduntzeak, telebista ere lagun izan bertzuela eta ez etxai. Hori gehien aipatzen zen arrazoietako bat, baina oroar ikuspegia zen euskarak bere edabide propioak behar zituela. Eta horrela, Jaurlaritzak irratia eta telebista sortzeko legean euskara tokino nagusian jartzen du. Lege horrek esaten du, Euskal Irrati Telebistaren eginkizun behinenetako bat euskara eta euskal kultura sustatza dela. Izarra, dena den, telebista euskaraz nahiko berandu zetorkigun. Frantzian emititzen hasi zenetik 33 urtera eta Espainian estreinatu zenetik 26ra. Eta hor, ezinbestekoa gertatzen da konparazio egitea euskara irratia binomioarekin. Euskal Herrian lehen irratia jaiotzearekin batera, 25ean, mintzatu zen euskaraz edabide berria. Eta 7 urtera sartu zen euskara irratian era antolatuan lehen irratsaioekin, orain dela 80 urte. Alderaketan argitara ondorioa gardena da. Ander Artzeluz eta Joseba Zubimendi aitzindari goiztiarrak izan ziren irratigintzan. Garaiz iritsi ziren edabide berrira. Baina haien alegina eten egintzen eta luzarorako gainera. Gerokoak beranduko lanak izango ziren Manuela Sartek esango luke modura. 32ko hasieraren eta 50-60ko jarraipenaren artean genozidioa zegoen. Jon Etxeide bezalako gizon tenplatuari hartu diot hitza. 79an Zeruko Argiari eskainitako elkarrizketan honela zioen. Frankismoak Euskal Herriarekin egin duen genozidioa
gaurko belaunaldikoak ondotxo konturatzen ez diren modukoa izan zen. Ez dakit, genozidiaz behar bezala konturatu ote garen, baina kontzeptu izugarri horren ondorio batzuk nola gauzatu ziren ikus dezakegu euskarazko irratigintzaren historiari begiratuta. Bat, memoria ezabatu egintzen erabat. Hartaraino, 24 orduak euskaraz izan zen bilkura intelektual zabal hartan, oroitzapen arrastorik apenas aurkitzeraino. Bi, 50-60ko hamarkadetako lehen saioek euskal gizarte estereotipatu eta murriztu bati heldu zioten, garo euskal herriari iriondoren hitzetan. 20-ko hamarkadan, Luzearrek eta Zubimendik garaiko musikari, idazle, bertsolari, eragile eta intelektualei jarri zieten mikroa euskara noranahiko egiteko asmotan. Luzear eta Zubimendirentzat kontua etzen euskaraz aritzea bakarrik, euskal munduan pilpilean zegoen kultur ekoizpena zabaltzea baizik, eta pizkunde garaia izan da musika, literatura, antzerkia eta bar loratze betean zeuden. 20-30 urte geroago berriz, irratitik euskaraz ari zirenek, baserritarrez mozorrotu behar izan zuten irauna ahal izateko. 3. Genozidio kulturala ari gara, baina ezin ahaztu gerraurreko lehen saioaien bultzatzaileak, Ander Arzelusek eta Joseba Zubimendik, biziarekin ordaindu zutela euskaltzale eta abertzale izatea. Ez zituzten fusilatu, baina exilioan osasuna galdute hil ziren zahartu gabe. Horren guztiaren emaitza zenbatu ezinezko galera eta atzerapena izan da. Pertsonen galera, erreferentzien galera, ofizioari buruzko jakintzaren atzerapena, know-how deitzen duten hori, eta zerotik hasi beharraren sentipena. Oraindik galera horren ondoriak nozitzen ari gara. Txadeon. Harrigarria izango zen garai hartako euskaldunentzat, harrigarria izango zen nunbait, irratitik euskeraz entzutea. Eta horren utziazue erakusten, tamalez inoiz ikusiko ez dugun argazki bat. Ni eldian ari nintzela, zera eldia pasatzen eta eldiako orrialdeak eta ikusi nuen iragarki bat. Garai hartan askotan egiten ziren bezala, batabernak iragartzen ziren, dentistak, barriola medikua euskeraz. Eta halako batean jartzen zuen edaritegia edo intza. Zatoz asteazkenean irrati irrasaioa entzutera. Nunbait, bildu egiten ziren taberna hartan, irratia entzuteko. Gaur egun telebistan partiduak eta ikusten ditugun bezala, gara hartan, irratsaioa entzutera biltzen ziren taberna hartan. Intza tabernan. Gaur egun, antxe dago, intza taberna. Ez dakit dakizuen, baino orko nagusiak, arek ere, bizitzarekin pagatu zuen, olako ausardia frankistak sartu zirenean fusilatu intzuten. Bueno, ni etorri naiz Zubimendi eta Luzearri buruz, Zubimendi eta Arzelusi buruz hitz egitera eta pixka bat haien bizitza kontatzera. Biak donostiarrak ziren, Joseba Zubimendi eta Ander Arzelus. Hitz batez laburbildu beharko banu haien ekintza, haien izaera, hitz hori izango litzateke euskaltzale. Luzearrek berak Lizardiri buruz, ura hiltzala eta ba, garrenetako batean, hala esan zuen, Lizardi hoixe baitzan. Euskaltzaletasuna zanko gainean. Ba, hoixe bera esan daiteke, bai Joseba Zubimendiri buruz, eta bai Luzearri buruz ere. Euskaltzaletasuna zanko gainean. Behartzenerako eta beti lanerako prest. Belaunaldi itxaropentsu baten partaide ziren. Geroko gertakari odoltsuek eta diktaduraren eraginek iskutatu diguten belaunaldi batekoak. Iskutatu, hainbeste iskutatu digute, gaur bertan etorri da ona
han eldian idazten zuen idazlaietako baten bi biloba. Sanez ikusi dutela argazkia beren aitonarena eta jakin nahi zutela gehiago, ezta? Eta hementxe daude gure artean. Izen huts bihurtu zizkiguten idazle haiek, idazle eta eragile haiek. Errepublika aurretxoan eta Errepublika betean piztu zen esperantzazko euskal giro hartan murgilduta bizi izan ziren Zubimendi eta Luzear. Izan ziren eragile, izan ziren bidegile, bultzatzaile izan ziren, egile ere bai, tarteka, beraiek ere idatzi baitzuten, beren gauzak idatzi zituzten. Zubimendi kantari izan zen, itzultzaile biak, Luzear eta Zubimendi, biak. Batek kantak eta gehiago itzultze zituen, besteak antzerkiak, Dickens itzuli zuen Luzearrek. Kazetari izan ziren biak ere, erreportajeak egiten zituzten. Gipuzkoan egiten zen Euskal Konturen bat baldima zegoen, antzien biak. Eta gero gainera erreportajeak egiten zituzten. Ezkioko Ama Birjina agertu zela, eta ara juntzan Luzear bere zeakin, papera eta boligrafoa etzan izango noski, lum hartuta, eta ze gertatzen zen eta kontatzera. Olerkari izan zen Zubimendi, antzesle izan zen Zubimendi, antzerki egile izan zen Luzear, bertsozale nik izango nuke biak, ezta? Bertso jaialdien antolatzaile Zubimendi. Bada argazki gogangarri bat, dena gogoratuko zarete, Txirritaren omenaldikoa. Xabier Letek eta Jon Balberdek bere diskoan, Txirritari eskainitako disko hartan, ba, irikita argazki haundiura Txirrita agertzen zen, eta gero ba, beste bertsolari batzuk, eta antolatzaileak, eta bar, antxe daude biak, Luzear eta Zubimendi. Suhiltzailearen kontrako lanean aritu ziren biak. Nolabait, zurik ez zegoen lekuan, sua pizten. Donostiarrak izan ziren biak, hori esan dut. Adinkideak, 1887an jaio zen, ointxe, martxoan, 12an, 115 urte beteko dira jaio zela, Joseba Zubimendi. Urte bete ondoren, 1888an, abuztuan 15ean, donostiar batentzat egun seinalea, Ama Birjinan egunean, jaio zen Ander Arcelus Luzear. Zubimendik aita azpeitiarra zuen, hementxe aurrean daukagun zera katedrala, Artzaionaren katedrala eraikitzera etorria, eta ama hementxe Donostiako Anoetakoa, Anoetako baserri batekoa. Luzearrek berriz, donostiarrak zituen gurasoak, partezarrekoak, naiz eta bizkaitarrak ziren. Bizkaitarrak garai batean nazionalistei deitzi zitzaien moduan. Zubimendi gaztetan tenore izan zen. Orfeoian kantatu zuen, donostiako Orfeoian. Naiz eta gero, arazo politikoak eta zirela eta banun bait ez ziren konforme, bera abertzalea zen, eta Eusko Abesbatza sortu zuten, eta han kantatu zuen. Ikasketak egitera Arantzazura juntzen, 1915an, baina, bueno, behar bada fraile izateko asmoz, baina nun baitetzen laketuta bi urte pasata bueltatu egintzen Donostira, eta aurrezki kutxa batean, Donostiako aurrezki kutxan sartu zen lanean. Luzear berriz ikasketak marianistetan egin zituen, hemen Donostiako marianistetan. Amabi anai arreba zituen eta bera zen zaharrena. Beraz, 16 urtekin uste dut, ba, ura ere aurrezki kutxa bat, Donostiako aurrezki kutxan sartu zen lanean. Beraz, nahiko bizitza paraleloak. Eta paralelotasun horretan, ja, azken zera, argia. Argia sortu zen 1921an, eta biak hasi ziren lanean
hasi ziren lanean, a ber, lana egiten zuten aurrezki kutxan. Eta gero, kolaboratzen zuten argian. Beraz ez pentsatu handik ateatzen zutenik bizibidea. Norekin batera, Luzearrek aipatzen ditu lau izen. Agustina Nabitarte. Piskat euskal literaturaren historian izen bat bada. Usauri, Donostia, Poli, idatzi zituen gizona. Anabi. Bitor Garitaon Handia. Garbi. Intzagarai. Elurmendi. Gregorio Mujika. Jeme. Eta ari naiz esaten gaitzizenak, atzetik gaitzizenak edo goitizenak atzetik. Zera Arzelusek ere, Ander Arzelusek ere, bazun berea. Eta lehenengo momentutik aipatzen duena, Luzear. Hain zuzen ere, Arzelus alderantziz jarrita. Diktadura garaia zen, beraz horretan izango zuen zer ikusirik ez izenez sinatzeak. Zubimendik bazituen bat baino gehiago, orain ez ditut danako guan, baina bat baino gehiago erabili zituen, Aloña mendi ukerrezpanago, Aloña bazituen batzuk, baina gero ja Zubimendi sinatzen zuen. Diktadura garaia zen eta zalantza eta bildurren garaia. Argia izan zen, Euskal Gauzen, Euskal Idazleen, Arrobi, Mintegi eta espero zuten loraldirako leku, ezta? Hor egin ziren nolabait. Loraldiaren lehen zantzuak, diktaduraren azkeneko garaian, Zumarraga eta Arrasaten egin ziren Euskal Jaietan izan zen, nolabaiteko loraldi bat, esan ez, badator zerbait, ezta? Badator zerbait. Belaunaldi horren itxaropen horretan bazan amets bat, eta zan egunkari bat egitea euskeraz, osorik. Ez? Eta hor sartzen zan Lizardiren ametsa, hori hortan, bere azken urteak hortan zehatu zituen, ezta? Bere olerkiak eginez, eta baita, ba hori, Euskal Egunkaria. Euskal Egunkaria zero zenbakia ateratzera iritsi ziren. Baina, 2017 arte itxaron behar izan zuten, gerra bete-betean, eguna, ura, aterazan arte. Baina, erabateko loraldi hori, pixka bat, etzan egunkaria, baina, bueno, bidean beste urrats bat aurrera egitea zen, 1910, ekainean, egunkari bat sortu zen, Eldia. Artean, Errepublika gabe, monarkian oraindik. Eta Eldiako periodiko egunkari horretan, bazen orrialde oso bat, euskeraz, Euskal Orria izenekoa, eta hartan, haren kudeatzailea, haren zera gauzak eramaten zituena, Luzear. 1931, urtebete geroago, Euskal Heresi eta Hizkuntzaren Alde izeneko orrialdea atera zuen El Pueblo Basko egunkariak, eta hori astean behin ateratzen zen, eta zuzendaria eta kudeatzailea Zubimendi zen, Joseba Zubimendi zen. Beraz, Donostian, bi horri, bata egunero ateratzen zena Eldian, eta bestea astean behin ateratzen zena El Pueblo Basko. Hori zen, nolabait, triangulu horren bi alderdi Donostian zeudenak, eta beste erpina, nolabait, Bizkaian zegoen, Bilbon, lehenagotik zetorren, Euskadi. Eta Euskal Orria kudeatzen zuen Lauaxetak. Esteban Urkiagak Lauaxetak. Lehenago Orixek kudeatu izan zuen. Konduan hartu, lehen Elik esan duen bezala, Elixaretek esan duen bezala, Luzear, Zubimendi,
eta Lauaxeta. Lauaxeta fusilatua. Luzear kartzelan eta gero atzerrian. Eta Zubimendi ere atzerrian illa 40 urte eskasekin. Hiruren patua. Bueno, beraiek idazten zuten beren orrialde hoietan artikuluak idazten zituzten, kolumnatxoak, reportajeak, beraiek itzultzen zuten kantak, Eguarria bestia, Txanel Dickensen Eguarria bestia Luzearrek itzuli zuena, antzerkitxoak, ipuinak, baino batez ere, bultzatu egiten zuten jendea idaztera. Eta argiako agenda han ustu zuten. Gipuzkoa osoan zerbait idazteko gauza zana idazten jarri zuten. Eta horren adibide da zuen aitonarena, Ikur, Eugenio barkatu, Isidoro Olaziregi, ez da? Herrietako berriketariak jarri zituzten dantzan, eta beren herrietako berriak bidaltze zituzten, eta gauza oso kuriosua, emakumeak jarri zituzten idazten. Hor hasi ziren idazten, Elvira Zipitria, Tene Mujika, eta beste hainbat. Gaur haitu naiz begiratzen, 1910-an, Luzearrek biltzen ditu Gipuzkoako hainbat idazle emakume. Nik kontatu ditut 12 bat, edo bildu zituen Zarautzen, eta hain zituzten jardunaldi batzuk. Eta gero gainera izenak ematen dituzet, danak dira ez izenak, batzuk ezagutzen dituzu, beste batzuk ez, baina, eta gero joan etzirenen berri eta barrez. Bada, reportaje luze bat horri buruz, 1910-an. Eraz, hasiera-hasieran. Eta 1910-an, atera zuten horri aldetxo bat, astean behin ateratzen zuten, emakume ingoskia izenekoa, emakume kuadernoa edo osateko moduan. Eta han idazten zituzten gauzak, ez pentsa gauza oso feministak eta aurrera zaleak izango zirenik, segurasko, baina aurrera pauso bat bazen. Luzear, nik hori dut gehien bat aztertua, eldiako zatia, Luzear zirikatzaile bat zen. Idazleak gehiago idaz dezaten zirikatzen zituen. Aurrak zerbait idaz dezaten zirikatzen zituen, eta hor tartean zuen ama ere bai. Egunkariko linotipistak zirikatzen zituen akatsik egin ez dezaten. Beste egunkaritako iritzi maileak, La Constancia Carlista, egunkari Carlistako iritzi maileak, edo La Voz de Gipuzkoa ezkertiarren zerak, iritzi maileak. Eldiako zuzendaritza zirikatzen zuen, bere egunkariko zera zuzendaritza zirikatzen zuen, Euskal Orria izan zedin Euskal Orria, eta ez Orri Erdia, beran zera anuntzioak eta jartzen zizkiotelako. Eztabaida maite zuen era guztietakoa. Baina eztabaidarik gogokoena eta sutsu aldezten zuen nazan, euskera jakintza bidean eragozpen ikusten zutenen ikuspegia hori horren aurka egiten zuen. Ezta? Berak euskera jakintza bidean ikusten zuen eta hori demostratu egin nahi zuen. Baina eztabaidak, ez pentsa hau dana barea zenik, eztabaida beren artean ere egiten zituzten. Eta eztabaida oso sutsuak egiten zituzten. Esaterako eta adierazgarri, aipatuko dut, Lauaxetarekin eduki zituen hiru bat eztabaida sutsu. Bata izendegiaren kontura. Alegia, bera Andersen, eta bestea Estepan, eta bar, eta Lauaxeta zen oso ortodoxoa, eta zen Sabiniano erabatekoa. Orduan, izenak behartzuten izan, Sabino Aranak aipatzen zituen modukoak. Eta Luzearrek berriz, malguago, jokatu nahi zuen, ez? Eta beste izen batzuk ere, erabili zitezkela pentsatzen zuen. Gero, bigarren eztabaida izan zuten, euskera edo abertzaletasuna, zer ote zen premiazkoagoa. Eta bata zen
noski, Lauaxeta, ba, abertzaletasunaren aldekoa, euskera bigarren, eta luzear aldiz, zan, euskera lehenengo eta gero abertzaletasuna. Eta hirugarren zera, eztabaida eta oso interesgarria da, 1933an sortu zen Euskal Idazle Batza, Euskal Idazleen Elkarte bat. Eta nork zeukan eskubidea bertan sartzeko. Lauaxetak pentsatzen zuen bakarrik abertzalek sartzea zeukatela zera horretan, batza horretan. Eta Luzearrek berriz, esate zuen, nahi zuenak sartzea zeukala. Eta gainera, autoridadea, Lizardi Hilberriaren autoridadea ekartzen zuen. Eta honela esaten du, irakurri ingo izuet, zeren oso polita da. Aberri errota ibiltzeko, abertzale guzion kemenak bat eginik ere, ez ditugu nahikoa. Abertzaletasuna, gurea dana maitasunez zaitzea izanik, euskera, aberri ezaugarririk bizi eta nabarmenena maite duanak, aberria neurri txikian bederik maite du. Ta aberri maitasun apurroiekin, aritxu bat hemendik, beste bat handik, errekatxoa osatu, errekatxo honen ura bestearenarekin bat eginik, ibaitxoa. Ibai bat, bi, hiru ibairen indarra batu, ta gure indarrari erantzita, guzien errota ibilaraztea ezote genuke errezagoa. Hori zan, hori zien eztabaidatako batzuk. Zubimendi berriz bertsolari guduak aipatuko ditut, zeren berak antolatu zituen. Aipatzen da bertsolarien loraldi ura eta aipatzen da Aitzol, eta egia da, teorian Aitzol izan zen, teoriaren nolabait josle edo, jostun. Baina antolak eta zenbat balio du honek eta epaimaiak eta zerak eta historiak, Joseba Zubimendi ibili izan. Joseba Zubimendi eta beste izen bat Teodoro Hernandorena. Eusko Gaztediko gazteak jarri zituen kopiatzen, bertsoa kopiatzen. Han lapitzarekin etzion grabaziorik. Eta egun horren, egun bi hoien, alegia 35ean eta 36ean egin ziren hoietan, ba hitzetik hortzera moduko bat egin zuen idatziz, Eusko gudua, bertsoari guduak erreportaje bat kontatzen du, ba, zer gertatu zen, nolakoa izan zen eguna, eta ze bertso kantatu zituzten. Beste erreportaje bat, txirritari omenaldia egin zitzaionekoa, martxoan egin zitzaion, 1936an. Ekainean, hiltzen, txirrita. Semia gerra ez juteatik mutilzar gelitu zanak, nahiago izan zuen hil, gerra ikusi baino. Hilabete lehenago hiltzen, baina gerra etorri intzen. Eta, bueno, ba, Luzear politikan sartuta zegoen, 1935ean ja Gipuzkoa buru batzarrean sartuta zegoen, estatutua negoziatzera, azkeneko ikutuak ematera, Agirrerekin batera joan zen, eta Basterretxearekin batera, Largo Kabalerorekin hitz egitea Madrilera joan ziren, gerra bete-betean, bueltatu ziren, fin, Eusko Gobernua sortu zen, bera Bizkaian zegoen, Bilbon ziren, familia, eta egunan, nunbait, lagundu zuen, artikulu bat dago berak sinatua. Aldizkari ofiziala, gobernuaren aldizkari ofiziala, nunbait, itzultzen aritu zen, baita ere, gero etorri izan kartzela, desterrua, erresistentzia, telatutan ihesi ibili izaneko historia, hor San Jeronimo kalean bizi zen eta hor bila etorri zitzaizkiot eta hor telatuan, telatutik barrena ihesi joan zen eta zeran ondarretan zegoen Juana Juria Gerraren gana iritsi zen. Rezola, Joseba Rezola atxilotuta zekarten Madriletik eta bi guarra zibilen artean, trenean, eta Luzear Hernanin hilo zen, trenean, eta jarri zen beraien parez pare, izketan zerbait esango zuten, eta
Donostia iritsi zirenean, ez dakit nola intzun besteak komunera egiteko zerak, besteai galerazi, eta han juntzan Joseba Arrezola iesi. Eta arrezkero, ba, berak ere, ba, iesi inbar izan zuen iparraldera, baina han ere, Euskadi Irratia sortu zuen, han berazan esatari nagusia, berazan zuzendaria. Ariketa, minbiziak, 1949an, berroita maika urtekin, eraman zuen arte. Zubimendi berriz, ba, komandantea, intendentziako komandantea izan zen gerran, Itxarkundia batalioian, Gernikako bombardaketan lekuko izan zen, eta gainera idatzi intzuen, nik ezagutzen dudan lekukotza bakarrenetako bat, zuzenean ikusi zuen bombardaketa. Bilbotik, gero Bilbotik kanbora, bera gaixo zegoen, petxutik gaixo, Bilbotik kanbora egin zuen, han Bertsominez izeneko artikuluak idatzi zituen, bertsolaritzari buruz, berak ezagutu zituen bertsolari buruz, berak ezagutu zituen politikoi buruz, lagunak. Nostalgiaz eta minez idatzitako liburu bada, gero bildu, Koldo Zaigarrek bildu eta Alberdanian argitaratu genuen, liburu hori, oendala mar urte. Eta 1929an hiltzen Kanbon, eta antxe dago lurperatuta. Haren gauzak, liburu, kuaderno, idatzi, itxaropenez betetako kutxa bat, beloken jarri zuten ba bere alargunak, Maria Darrasek, eta bere semeak Iñakik, eta bere familiak. Bigarren mundu gerran, ba, bueno, ba, alemanak zetozelako, ez da? Eta gero berriz, ba, familiak hartu zuen berriz, eta familiak eukidu, gordeta hainbat urtean. Eta gaur egun, ba, beraien eskuzabaltasunari esker, ba, hemen dago, hemen, Koldo Mitxelenan, eta gainera eskuragarri dago, ikusteko, nahi duenak, ikusteko. Altxorkutxa esan dut, ezta? Bai, hoxedek. Eta altxorkutxa hori, zati bat, Euskal Irratsaioarekin lotura duena aurkeztuko dizuet azkar bada ere. Hor dago, denbora horretako bilduma izugarria. Joseba Zubimendik egin zioen Ander Arzeluzekin batera irratsaioa sortu, baina hortik aparte beste hainbat lan egin zituen. Hoietako batzuk oso importanteak olago gauza batean, eta hoietako bada kontabilitatea eraman. Eta kontabilitate hori hemen daukagu. Baina horrekin batera egin zuen, gaur egun kazetariok egin behar izaten dugun gauza bat, eta normalean oso txukun egiten ez duguna gainea, eta da jarraipena, egiten ari denaren jarraipena, prensa dosierra edo, deitu iozuen nahi duzuten bezala. Kasu honetan oso txukun egina dago, eta hor gordeta dago. Eta horrekin batera hor gordeta dago irratsaioen inguruko hartu emanen gora berak, kartak, fakturak, eta guzti hori gure eraino iritsi da, eta hor daukagu. Altxor bada, benetako altxorra, eta esplikatzen duena momentu hori eta garai hori. Maria Jesus Aranburu kultura diputatuak ordun, Iñaki Zubimendiren harrera gutunean adierazi zuen moduan, gure iritziz funts horrek garrantzi eta interes handia dauka, 1936. Urtearen aurreko euskal kulturaren berpizkundearen lekuko gisa, euskarazko kazetaritzaren garaperaren adierazle, eta egilearen giza kalitatearen isla delako. Eta benetan horrela da, nik ezagutu dut zati hau, eta hor dagoena guzti horri biltzen du. Zer dago hor? Hor dago Euskal Irratsaioen ibilbidea. Lehendabiziko saiotik 10. saioraino. Eta hor jasota daude saio guztiak, denen inguruko aipamenak. Ez dago den-dena jasota, baino saio guztien informazioa hortxe dago. Badaude baita ere hartu emanak. Esate baterako hemen ikusten duzuen postal hau Isaka López Mendizabalek bialitakoa da. Hor dago baita ere hartu emanen eta korrespondentziaren garai hortan jasotakoarena. Hau Dominique Dufok idatzitako karta da. Lehendabiziko saioen arira idatzitakoa eta izugarri politia da.
Pena da, grabazioa, horren grabazioa naukan sartuta hor, ez daukagu entzuteko modurik, baina entzuteko modukoa zen, horren irakurketa. Hor dago, bigarren atal batean, beste 10 saioen bilduma. Hemen ere, ia guztiak daude, eta baita ere, hor barruan, barruko korrespondentzia dago. Esate baterako, hor sartuta dago, denboraz kanpo, baina hor sartuta eta gordeta dago, lehenago Elisabetek aipatu duen, Garmendia jaunak saratik idazten duena esanez noizko egun guziz Euskaraz irratian. Hor daude, garai honetakoak dira, esate baterako, estatutuaren inguruko hitzaldiak. Irratian egin zuten ahal izan zutena, bestea beste, abuztuaren, 32ko abuztuaren aurretik zensura egontzalako indarrean. Ordura arte, esate baterako, kanpaina handi bat egin zuten Euskal Estatutuaren alde. Bigarrengo saiakera zan, eta horretan ibili zien buru belarri, Telesforo Monzón, Teodoro Hernandorena, Elvira Zipiti lehenago aipatu duguna, eta guzti hori atal honetakoa da. Hor dago, esate baterako, Euskadiko aberastasuna hori Carlos Linazo Sororen artikulua dago, unibertsitateari buruzko artikulua, eta beste hainbat artikulu. Hogeigarrenetik aurrerako atala. Hemen, ja ez daude guztia jasota, eta hainbat galera nabaritzen dira. Baina oso bilduma importantea da honetan. Pega bat jartzeagatik, eta pega jartzeagatik da, problema txiki bat dauka bilduma honek, eta da, datak falta direla. Bilduma, rekorteak dira, moztuta daude artikuluak, eta hainbat kasutan ez dago gordeta noizkoa den. Baina, hala ere, hor dago guzti hori. Eta guzti honek, irauten du, 34ko urriaren arte. Momentu hortan, izten dute saioa. Esan dugun bezala, hor, ez da bukatzen historia, hor segitzen du, baina atal hau, historiaren atal hau, hemen gordeta dagoena horri dagokio. Horrekin batera, argazkia daude. Beste berrikuntza askoren artean, Luzearrek, Zubimendik eta irratsaioan ibili zirenak berrikuntza importante bat sartu zuten. Ez kasu guztietan, baina bai askotan, talde argazkia egiten zuten. Familia argazkia gaur egun edozein ekitaldietan egiten da modukoa. Eta horri esker, eta bilduma honetan, 18 argazki daude. Horietatik 4 errepikatuta daude, eta 4 hoiekin duta, beraz, 14 argazki geratzen zaizkigu. Hoiekin ikusi dezakegu ze motatako saioa egiten zuten. Eta bapatean, bilduma honetan, aurkituko ditugu orain arte argazkirik gabe geneuzkagun hainbat eta hainbat lagun. Esate baterako, lehenago aipatu dugu Elvira Zipitria. Uste dut, gutxienez saioen barruan, saio horietako batean, argazki horietako batean dagoela. Ikurra aipatu dugu eta hor azaltzen zen saio horietako batean. Horrekin batera, eta gero joango gea argazkietara, korrespondentzia guztia jaso zuen, guztia edo zati handi bat, aldeko gauzak eta kontrakoak, badaude baita ere hainbat kritika. Horren bidez dakigu esate baterako Nikanor Zabaletak jo zuela saioan, hor dagoelako rezibi bat, eta hor daude baita ere gonbiteak, fakturak pagatzen zutena. Irratsaio edo edabidetan gabiltzanok badakigu kirola jaun eta jabe izaten dela. Ba bueno, holako gauzak ikusteko ere balio du, ordu nere hola gertatzen zala. Hor dagoen radioemisora Bilbainaren hori da 100. Saioaren arira egindako gutuna. Eta bertan Luzearri esaten diote handik emandala irratsaioa, baino zoritxarrez ez dala, ezin izan dela osorik eman izan, ondoren Atletikeko partidoa zegoela eta ura tokatzen zara. Hor dago baita ere, ze motatako musika jotzen zutenaren inguruko informazio oso ona, zeren bestea beste daude fakturak, Erbiti Etxeari pagatzen zizkiotenak, zer dago, jo behar zituzte partiturak lortzeko, eta horrela dakigu ze jotzen zuten eta nola jotzen zuten, eta badakigu ordutxe sortzen ari ziren gauzak jotzen zituztela. Esate baterako, esan dezakegu, Eusko Gudariak irrati bitartez, 22-23an estrenatu zela, eta data ere jarri dezakegu, jasota dagoelako, noiz eman zan. Ez da harritzekoa, beste, Lizaso, Alex Lizaso, Errenteriko txistularia eta Eusko Gudariaken musikaren partitura egin zuena
saio honetako partaide nagusienetakoa zen. Eta hortik aparte kontabilitatea dago. Dakigu zenbat diru sartu zen, eta sumak eta restak ondo egin baditut, ni ez naiz zientzietakoa, eta ez naiz ere aurrezki kutxakoa, Zubimendi ez bezala. 5.619 pezeta izan zituzten sarreretan, hoietako parte nagusiena, 5.500 diputazioak emandako diru laguntzak izan ziren. Uria diputatuak eman zizkion, por cierto, jasotze eman zietenean lehendabizikoa, bialdu zion karta bat esanez, bukatuz, aberria eta askatasuna deiarekin. Kontabilitate horretan azaltzen dira zertan, zer diru sarrera zeuden eta zer gastu zeuden, oso polita da eta interesantea da ikustea, eta baita ere jakitea, azkenean diru laguntzatik aparte ez dela diru gehiegi sartu, baina lortu zutela hala ere guzti hori egitea. Kontuar izan da, 817 peseta geratu zitzaizkiela bukatu zenean, gutxi gora bera tarte hortako irratsaioen kostea 4.700 peseta, 4.700 eta 82 pesetako izan zen. Eta hor daude harribitxiak, esate baterako, noiz jozan lehendabiziko aldiz txalaparta irratian? Bera, hortxe daukazue txalapartaren ola. Lasarteko taldeak egin zuenean saioa, numero encantador y novedad deliciosa fue la txalaparta. Los hermanos Zuaznabar del Caserío Sasueta fueron los ejecutantes. Con suma destreza y gran habilidad interpretaron con sus vaquillas una bella canción, haciéndose acreedores por su brillante ejecución de grandes muestras de simpatía, como igualmente el irrentzilari. Amalau argazki hoietatik guztiak identifikatu ditugu. Prensa atzean Joseba Zubimendi jarritako data den oinarrituta, prensan bilatuz, noiz publikatu zen, eta gutxi gora bera zeintzu dauden. Bat geratu zaigu identifikatu gabea, hemen ikusten dugun hau. Mikroagatik badakigu 34koa dela. Mikro hau bakarrik 34ean egindako argazkietan azaltzen da. Baina ez dakigu trikiteleri talde hori eta abez batza edo dena delako hori nungoa dan edo zein dan. Eta hemen badago lan handi bat aurrera egiteko. Bitarte honetan, saiatu naiz hainbat argazkiak hola xasatzen eta begiratzen aber azaltzen ziren, prensan azaltzen zaren gaineko gauzak. Hau Oiartzungo taldekoa da, eta prensan aurkitu norena zan, Elementos de Euskoetxea de Oiartzun, Maria Arauskin, directora del coro y solista, Galdós, famoso acordeonista, el señor Lekuona y la señorita Iñarra cantaron Mendi Mendillan, Carmelia Arizmendi, recitadora, María Teresa Arizmendi al piano, José Luis Echebeste y su bakarrizketa. Eta Oiartzundik John Minerren bidez mugituta, eta honek Aitorra Arozenari eskatuta, Aitorra Arozenak erantzun du esanez, aurrean eserita Martin Lekuona Etxetxiki, José Luis Echebeste Kinkirrenekoa, bi emakume, Eusebio Iñarra eta beste ezagun bat, eta José Luis Sagarzazu, hanka motxenetakoa. Zutik, ezkerretik eskuinera, Severo Goikoetxea, beak ezagutzen ez duen bat, Joseba Zubimendi da, beste bi ezagunen, eta filaen guztien azkeneko hirurak izan ezik, ez ezagunak, eta azkeneko hiruro horiek dira Andres Etxeberria Barrios, Dionisio Martiarena, Sakristagoa, Txistularia Idazlea, eta Ignacio Zalakina. Bueno, hau da, betetzeko geratzen zaigun lan bat, eta baita ere arakatzeko oraindik gauza asko daude, zeren oso gainetik begiratuta atera dira gauza guzti hauek. Hemen, goiko argazkian, irungo argazki horretan, Jose Mari Lopetegi bersolaria izan behar du. Bersolaria Errepublikazalea, eta berso saio hortan parte hartu zuena. Bekoan, Isidro Ansorena ikusten dugu. Ondoko argazki hori ez da bildumakoa, baizik eta kutxak erosi zuen fotokar fondoa, eta hori kutxatekako fondoan dago, hori da irratsaioko zuzeneko kontrolarena. Irratsaio hortakoa eta guztietakoa. Baina hori da Radio San Sebastiango zuzeneko kontrolekoa. Baserri ikusten duzue hor goien, ez? Identifikatu gabea. Lehenago aipatzen zuen ikur goiko argazki horretan, Pasai Donibaneko argazkian dago. Ondokoa, Pasai Antxokoa, iaia egunkarietatik, hor dauden guztiak iaia identifikatuta ditugu. Hemen, Amale azaltzeaz gainera,
eta Ander Arzelus azaltzeaz gainera, goiko argazki honetan hemen beharko lituzke, izan beharko lirateke Maritxu Barriola, Maiztegi eta Elbira Zipitri. Iñaki Zubimendi, 6 urtekin, Lezoko taldean, eta horratzean, Tomas Garbizu. Oiartzungo taldea, lehenago aipatu duguna, Tolosakoa, hemen ditugu, San Sinenatarrak, Elosegi, pensatze de Jesus Elosegi izango dela, baina ezin nuke ziurtatu, eta hau, Hernaniko taldekoa, eta berriro hemen, Amale, eta bere ama, Amale Herrieta. Guzti hauek liburuan dauzkazue eta badago esaten dut hemen lan bat egitekoa eta da guzti hauei izen eta abizena jartzea eta hori betetzea. Hauxe izan da.